Animaliak babesteko zentroa Gasteizko udalaren zerbitzu bat da, eta osasun eta kontsumo sailaren barruko osasungarritasun eta kontsumo arloaren menpe dago. Bi helburu nagusi ditu: osasun publikoa babestea, animalien osasuna eta ongizatea sustatuz, eta bertan ostatu duten animalien adopzioa bultzatzea. Hauek dira zentroaren zeregin nagusiak: kaleko animaliak, galduak naiz abandonatuak jasotzea. Haiek zaintzea, aterpea, jana eta albaitarien arreta emanez. Galdutako animalien jabeak aurkitzea. Haiei bizileku berriak aurkitzea. Gure web orri eguneratuan irubebikoitza.vitoria-gasteiz.org/cpa helbidean adoptatu aldiren txakurren zerrenda aurkituko duzu. Animalien babesa eta adopzio arduratsua sustatzeko kanpainak ere egiten ditu zentroak, abandonurik gerta ez dadin. Halaber, animaliekin biziz gero, kontuan hartu beharreko higiene eta osasun neurriak jakinarazteko jarduerak antolatzen dira. Ildo horretatik, bereziki gazteenei zuzendutako hezkuntza jarduerak programatzen dira. Hitzaldiak ikastetxeetan, zentroa ikusteko bisitagiratuak, sentsibilizazio kanpainak, zeregin horietan laguntzeko baditugu berariaz prestatutako eskuliburuak, hezkuntza fitzak eta bar. Oro bat animaliak eduki eta babestearekin lotutako araudiak ezagutarazten ditugu, pertsonen eta animalien arteko bizikidetza atsegina izan dadin, eta haiek aldeztu eta babesteko neurri eraginkorrak ardaitezen sustatzen dugu, eta beharrezkoa bada dosierrak abiarazteko proposatzen. Bestalde, udaleko osasun eta kontsumo sailak arriskutsutzat sailkatutako animaliak edukitzeko behar diren baimenak ematen ditu, bai eta Vitoria-Gasteizko animalia arriskutsuen erregistroan izena emateko behar diren agiriak ere. Animaliak babesteko zentroak albaitaritza zerbitzu propioak ditu. Hauek dira zerbitzuaren egiteko nagusiak. Zentroan dauden animaliak aztertu eta sendatzea. Txertatzeko eta bizkarroiak kentzeko planak landu eta ezartzea. Animaliak identifikatzeko mikrotxipak jartzea. Zerbitzu horietako batzuk 24 orduz egoten dira jardunean, baita asteburuetan ere, albaitaritza larrialdietarako zerbitzua esaterako zenbait klinikarekiko lankidetzan, edo kaleko animaliak biltzeko zerbitzua. Gure zentrotik 100 txakur eta katu igarotzen dira urtean. Jabeek berek edo aurkitu dituzten pertsonek ekartzen dizkigute animaliak, edo bestela zentroko langileak joaten dira haien bila abizuren bat jasoz gero. Zentrora animalia berri bat iristen denean, bi zeregin dugu. Batetik administrazio lana, animaliari sarrera erregistroa ematen zaio, eta hari buruz dakizkigun datu guztiak jasotzen. Bestetik, irakurgailu baten bidez, mikrotxipik duen egiaztatzen da. Hala bada, jabean orden jakin dezakegu eta animalia zentroan daukagula jakinarazi, haren bila albaitarinen etor dadin. Aldi berean, osasunari ematen zaio arreta. Animalia iritzi berria aztertu eta hainbat gaixotasunen kontrako txertoa jartzen diogu, bai eta barneko eta kanpoko bizkarroiak kentzen ere. Administrazioarekin eta osasunarekin lotutako zereginak betetakoan, animalia bakoitzari kaiola bat ematen diogu. Zenbait babes elkartek egiten dute lan gurekin. Zentrora heltzen diren animalia guztien adopzioa lortzea da haien helburu nagusia. Gasteizko jendeaz gain, estatuko beste herri batzuetako edota atzerriko pertsonek ere adoptatu ahal dituzte animaliak. Animaliak babesteko zentroaren egitura.
Zeregin horiek betetzeko, animaliak babesteko zentroak gune hauek ditu. Jendea hartzeko gunea, non administrazio lanak egiten baitira. Albaitarien kontsulta, eta animaliei aterpe emateko gunea zenbait aldetan banatuta dagoena. Kaiolen aldea, bertan egoten dira txakur gehienak. Berokuntza duten beste areto txiki batzuk, katuak eta kumeak edukitzeko. Noizean behin zentroan hartzen diren beste animalia mota batzuk edukitzeko gune bat. Animalia bat adoptatu ahal izateko adinduna izan behar da, edo gurasoen naiz arduradunen baimena eduki. Nortasunagiria aurkeztu beharko da adopzioaren unean. Kostu bakarra mikrotxipa jartzeari dagokiona izango da, txakurrak halakorik ez badu. Animaliak babesteko zentroak erantzukizun harremana sortu nahi du jabeen eta haien maskoten artean. Harreman horren ondorioz, animaliak ongi zainduta egon daitezen eta gainerako herritarrek eragozpenik izan ez dezaten animalien eta pertsonen arteko bizikidetza atsegina lortze aldera. Guztiok ez gaude prestatuta konpainiako animalia bat adoptatzeko. Denbora, egonarria, maitasuna eta diru apur bat ere behar direlako. Eta guztiaren gainetik giza legez jokatzen jakitea eta zentzu komun nahikoa izatea konpainiako animalia bat edukitzeko privilegioa animalekiko harremana zuk bezala ulertzen ez duten pertsonen eskubideak urratzeko edo haiekin istilutan aritzeko motibo izan ez dadin. Ongi pentsatu ondoren, txakur edo katu bat adoptatzea erabakitzen baduzu, gure web orria kontsultatu ahal duzu, edo gure instalazioak bizitatzera etorri, bertan 100 animalia baituzu zain. Animatu zaitez, zure zain gaude! Konpainiako animaliek pozugariek hartzen digute, baina aldi berean ardura batzuk sortzen dituzte, eta horiek gure gain hartu behar ditugu guztion onerako. Animalia bat gurekin hartu, erosi edo inori oparitu aurretik informatu eta gogoeta egin beharko genuke zer arazo ekar ditzakeen denborarekin. Askotan entzuten dugu jendeak esuka beren animaliak ez direlako espero zuten bezalakoak. Txakurra ezikaitza edo esantxarrekoa dela. Zaunka eta zaunka aritzen dela. Beharrak etxetik kanpo egiten ikasten ez duela. Ilege-ilegi erortzen zaiola. Araldian etxea zikintzen duela. Katuak, askazalez altzariak eta errezela kondatzen dituela. Gauez miau kasten dela kaleratera nahian. Arrezke dauden katemeek iskan bila sortzen dutela. Egoera horiek guztiek badute irten biderik, baina ezinbestekoa da gutxieneko ezagutza batzuk izatea eta baliteke profesionalengana jo behar izatea horrelakoak eragozteko. Bestela, animaliak gaizki tratatu edo abandonatzeko arriskua dago eta. Horregatik, gure ingurunean txakur edo katu bat sartzeak zer ekarriko duen pentsatzea komeni da eta gogoan hartzea gurekin urte askotan egongo dela.
Beraz, konpainiako animalia bat eskuratu aurretik, geure buruari zenbait galdera egin behar dizkiogu. Ba al dugu leku egokirik ura edukitzeko? Ba al dugu astirik gure lagun berriari tarte bat eskaintzeko? Kalera ateratzeko astia, euria, elurra, laberoa izan, arekin jolasteko astia, albaitariaren gana eramateko, zuzenezteko, orrasteko, bainatzeko astia. Zer egingo dugu arekin oporretan joaten garenean? Ba al ditugu behar diren egonarria eta gutxieneko ezagutzak zuzenezteko? Ba al dakigu zein araudi dagoen horren gainean? Ba al dakigu zein gastu izango dugun? Jatekoa, albaitaria, mikrotxipa. Ba al dakigu zein espezie eta raza egokitzen zaien ondoen gure ezaugarriei? Gure asmoa ez da inor gogogabetzea, ez da gutxiagorik ere. Animalia batekin bizitzeak kentzen diguna baino askoz gehiago emango digu, eta gure lagun berriek ekartzen dizkiguten onurak aipatu ditugun betebehar horien saria izango dira, zalantzarik gabe. Hainbat bide dago konpainiako animalia bat eskuratzeko, baina zuzenena ziur aski animaliak babesteko zentroren batean horietako bat adoptatzea litzateke. Inolako kosturik gabe gehienetan. Izan ere, zentro horietan familia berri bat izateko irrikan dauden txakurrak eta katuak ditugu zain. Txakur eta katu horiezek dute bizileku berri baten beharrik handiena. Pertsonen eta animalien arteko bizikidetza atsegina izan eta arazorik zor ez dadin, alderdi hauek hartu behar dira kontuan. Txakur guztiek identifikatuta eta dagokien udalean erroldatuta egon behar dute. Hain zuzen ere, jaiotzen direnetik edo erosten direnetik, hilabete igaro aurretik identifikatu behar dira. Identifikatzeko mikrotxip bat jartzen zaie animaliei lepoaren ezkerraldean, eta galtzen badira jabean orden jakinalko dugu horri esker. Jabea, bizilekua edo beste daturen bat aldatuzkero, albaitariari edo udalari jakinarazi beharko diogu. Animalia bat galtzen bada edo lapurtzen badute, behar den lekuan salatu beharra dago. Hirietako kale eta gune publikoetan eta bizitegietako alderdi komunetan txakurrek kontrolpean ibili beharko dute eta beren ezaugarriei egokitutako katea edo uhal batez lotuta, gehienez ere 2 metrokoa. Debekatuta dago txakurren gorotzak kale eta plaza publikoetan, aurparkeetan, lorategietan eta oro har apaingarrizko zein pertsonen igarobide diren lekuetan uztea. Txakurra kalera ateratzen duzun guztietan, haren gorotzak plastikozko poltsa batean bildu eta zakarrontzira bota beharko dituzu. Hiriko hainbat lekutan daude horretarako plastikozko poltzen banatzaileak. Horrela jokatuzkero, hiriak garbiago egongo dira, bizilagunei ez diegu enbarazurik sortuko eta gaixotasun batzuk kutsatzea eragotziko dugu. Txakurraren jabea edo ura daramana izango da sortzen dituen kalte eta eragozpenen erantzulea. Bete behar horiek ez ezik beste alderdi batzuk ere kontuan hartu behar dira. Txakurra behar bezala ezi ezazu. Ohitura ezegokiak dituzten animaliek arazo handiak sortu ahal dizkiete pertsonei edo beste animalia batzuei. Ongi zaindu, jana, edana, ariketa egiteko aukera eta osasun arreta eman, bai eta haren beharretarako egokiak diren instalazioak ere. Nahigabeko umedunaldiak eragotzi. Albaitariak azalduko dizu zein diren horretarako metodo egokienak. Hartara kumeak abandonatzea eragozten da. Animaliari txertoak jarri eta bizkarroiak kendu. Sasoian egotea eta pertsonei edo beste animaliei gaixotasunik ez kutsatzea lortuko dugu hartara. Animaliak ukitu ondoren, eskuak urez eta saboiez garbi itzazu.
Txakur arraza batzuk arriskutsu izan daitezkeen animaliatzat jotzen dira. Hauesek: Pitbull Terrierra, Staffordshire Bull Terrierra, American Staffordshire Terrierra, Rottweilerra, Dogo Argentinarra, Fila Brasildarra, Tosa Inua, Akita Inua. Txakur horiek betekizun hauek bete beharko dituzte. Arriskutsuak izan daitezkeen animalien udal erregistroan inskribatuta egon behar dute. Bestetik, txakurrak daramatzatenek baimen berezia behar dute. Norberak eta ez bestek erabiltzeko izango da baimena. Gainera, beti lotuta eta muturrekoa zeraman behar dira, eta erantzukizun zibilekoa seguru individuala eduki. Animalia galdu edo lapurtuzkero, udal erregistroaren arduradunari jakinarazi beharko dio jabeak.